Hasiko naiz ni nire doktore tesia atera ditudan ondorio batzuk eta aurkezten hemen. Eta edozein momentutan, gustatuko litzake zuen ekarpenen bat edo baldin baukazute, zalantzari, galderarik, egin lasai. Eta bestela, saiatuko naiz ni, ba, pixka balen hau bukatzen, ez dakit, lortuko eten, ba, pixka bat hitz egiteko, edo, ados? Bueno, Emilioke egin du, eta oso ondo gaina, hori, fiskaten osatuko dira, zeberak egin du, bosgarren biltzarretik, gaur egun arteko nolabek bidea, eta nik aztertu den gehiago, nire tesian, eta nola lehen hamar urtetan erakunde izaeratik haratago mugimendu gisa funtzionatu zuen baita ere, ez? Berak autodefinitzen da mugimendu gisa. Eta nik aztertu etesian nola erakunde ofizial horren inguruan sortzen den sare bat ekintza eta laguntzeko, apaizak dauden, inkluso EAJ-ere laguntza dagoen, Ipar Euskal Herriak ematen duen babesa eta orduan hor, sare bat kulturgintzarekin dauden harremanak, langileen mugimenduekin dagoen harremanak, mugimendu gisa aztertu dut eta orduan saiatuko naiz orain bosgarren biltzarraren inguruko etaren diskurso eta praxia genero ikuspegitik aztertzen. Nire abia puntua izango da esatea etaren historia, bueno, Euskal Herriaren historia oro harta etarena, baita ere ezin dela osotasunean ulertu ez baldin badugu genero irakurketa bat egiten, ezta? Eta are gehiago esango nuke emakume parte hartzea erabakigarria izan dela eta izan dena izateko edo eta mugimendu gisa iraunarazteko eta horretik jarri diot azpitituloa emakumeri gabe etarik ez, ez? Alegia, eta izan da izan dena, noski gizonek sortu zuten eta, baina sorreratik beretik emakumeak egon dira hor argi fokuetatik kanpo lanean. Orduan, hori ere sartu behar dugu lagure irakurketan eta errelatuan osotasunean zer gertatu zen eta nolako izan zen ulertzeko. Helburua beraz esan dizuten bezala izango da, bosgarren biltzarraren ingurua, baina dut abia puntu, osea aurretik hasiko naiz, ekinen garaitatik eta hasiko naiz askotan bilakaera ulertzeko, baina bosgarren biltzarraren ingurukoetak ze diskurso zeukan genero inguruan eta gero ze praxi egon zen. Aipatu dizuet tesian oinarrituko naizela eta hor egiten denun bereizketa, hori erakundea talde ofizial itxi bat bezala. Eta mugimendua erakunde itxi horretatik haratago sortzen den harreman sare bezala. Eta hori oso oso baliagarria zait emakumeen parte hartzea ulertzeko. Eta hiru atal izango ditu, lehen da bizi egingo etolako, baina motz-motz-motzean, oinarri teoriko bat, ba, pixka bat nazioaren eta generoan arteko lotura nola gertatuen ikerketan eta horrela, baina oso oso motz egingo dut. Gero aztertu, aipatuko etetaren diskurso orokorrean, genero diskursoak ze protagonismo dauken, zer esaten duenetak, eta gero ja hori esaten duenetik ze praxi dago. Orduan, oinarri teorikoan bakarrik labur-labur esango dut. Nazionalismoen ideia berez da, bueno, 18. mendekoa edo, naiz gaur egun ulertzen dugun bezala, 19. mendean hartzen duen zentzu hori, gero bigarren edo, bueno, mundu gerren artean, bihurtzen da ikergai, nazionalismoa. Eta hor ja, 70. hamarkadatik aurrera daude autore batzuk klasiko bihurtu direnak, ez? Ba, Gellner eta Hobsbawm eta Anderson, Smith, Armstrong. Guzti horiek ez dute nolabait aztertzen, eta diskurso hegemoniko horrek ez du aztertu nolabait nazioaren eta generoaren arteko harreman. Eta orduan, egile feministak, 80. hamarkadan hasi dira nolabait, ikerketa horretan, eta gatazka mai gainean jarri dute, ez? Nazio identitatearen eta genero identitatearen arteko gatazka. Eta sortu den galdera neurri batean da, zenbateraino askatu litezke emakumeak nazio askapen prozesuetan, edo zenbateraino askatu liteke genero identitate bat nazio identitatearen baita. Bale? Hori da, bota duten galdera. Bueno, hartuko ditut, Yuval Davis eta Antias bi autore ikusteko, hauek eman dute, ekarri dute ekarpen interesante bat zeren emakumeen bost parte hartzen mota edo definitu dituzte, eta horrek balio dizu zure nazionalismo ikertzera zuazenen ikusteko, eta gurea nolakoa izan da, ez, parte hartze hori. Orduan, beraiek bost parte hartzen mota definitu dituzte, lehen da izeko izango litzateke, emakumeak alabeharrez izan dira naziokide sortzaile biologikoak. Sortu dituzte, etorkizuneko naziokideak, bale? Orduan hor, erabiltzen da komunitatearen eramaile direla, edo komunitatea iraunarazteko funtzioa daukatela. Bale?
Beste batetik horrekin lotuta muga sortzai alegia, besteen eta gure arteko mugak, bai arraza baldin bada nazio baten funtsa, ba, hor dago, gu eta besteen artean, arraza, adibidez, edo izan daiteke besterik gabe kulturala, gu eta besteen arteko mugak sortzen eta transmisio horretan ere funtzio garrantzitsua bete dute, gero dago kolektibitatearen kultura igortzailearen funtzioa bete dute alegia, bai etxean, eremu pribatuan beraiek ezi hasi dituztelako seme-alabak, beraiek transmititute batez ere ideologia kultura nazionalista, baita ere gero eremu publikoan ikastolen fenomenoan adibidez. Bai? Gero dago, nazionalismoak, diskurso nazionalistak erabili ditu emakumeak objeto gisa, simbolo pasibo gisa, asko erabiltzen da amatasunaren irudia, aberria, ama, mito hori. Eta azkenik izango litzatekeia parte hartzaile militante politiko aktibo gisa. Ikusten duzu graduazio bat badagoela, ba sortzaile biologikotzat hartzetik, ba militante subjektu izatera, ez? Hemen adibidez, gara historiko bakoitzean edo nazionalismoetan funtzio desberdinak egon ahal izan dira batera. Esan nahi dut. Adibidez, Sabino Aranak definitzen duenean nazioa arraza batean, tradizio batzutan, ohitura batzutan, ba bueno, hor arrazaren garrantziak sortzaile biologikoaren funtzioa zentzu hartzen du alegia. Emakumeek euskal arrazako naziokideak sortu behar dituzte, ezta? Hor arrazaren garrantzia dagoenean, sortzaile biologikoaren funtzioak garrantzia du. Muga sortzaile ere bai. Baina EAJ-an ere Irlandako zea bat emakume talde bat eta horren eraginez eta 1922an sortzen dute emakume abertzale batza. Eta hor hasten dira emakumeak ere parte hartzen eta hor hartzen dute eta ikastolen gerra aurretik ere badira ikastola batzuk hor jazten dira kultur igortzaile gisa ere ikusten. EAJ-aren mugimenduan, Simbolo pasibo gisa ere erabiltzen ditu Sabinoren edo EAJ-aren diskursoak amaren simboloa. Eta esango nuke parte hartzaile aktiboa ere subjektu izarea badutela, baina oraindik oso zaila da emantzipazio, genero emantzipazio bat ikustea garai hartan. Eta arrazak entzen duenean diskurso nazionalistatik, nazioaren oinarritik eta euskalgintza edo euskalduntasuna kultura jartzen duenean, lehenengo funtzioa galdu egiten du pixka zentzua. Etaren diskursoan zergatik, baina sortzaile biologiko funtzioak ez daukalako arraza garbi hori iraunarazi behar dugu, ez dauka zentzurik. Orduanetan gehiago besteak nagusitu dira, ez? Gu besteak kulturalki ezberdintasuna, kulturaren transmisioa, simbolo pasibo gisa ere erabilitu, emakumeak, eta gero militante parte hartzaileak izan ditugu. Ados? Utxune bat ere ikusi dute egile feministek, zeren amurriorekin bat eginez, esan dezakegu, emakumeak objektu gisa, nazionalismoak nola erabili dituen, aztertu dela, baina ez da hainbeste aztertu, egoera nazionalismo konkretuetan edo nazio askapen konkretuetan parte hartu duten emakume errealek zer esaten duten. Ez da hainbeste aztertu emakume horiek nola bizi izan duten bere militantzia. Horregatik amurriok pixka bat animatzen du ikerketa, ikerketa ere horti joan dadin, alegia, subjektu gisa emakumeek ze parte hartze mota izan dute Palestinan, Euskal Herrian, edo dena delako lekuan. Hori da, utxunea. Bueno, oinarri teorikoarekin bukatuta. Erakutsiko izkizuet, ekinen kuaderno batekin hasi, eta etan kartalos intelektualesen bigarren bertsiora daude 8-10 bat aipu. Genero, edo emakumea aipatzen dena. Osa, ikusteko ere, diskurso global horretan ze bazterreko lekua duen gaiak. Bale? Orduan, egingo etolako repaso bat, harinaren ikusiko ditugu paragrafoak dokumento zigregatik hartuta, kuadernoetatik eta gero ondorio labur bat, eta gero pasako naiz praxia aztertzera. Ekinen garaian, bada moral de resistenzia nazionalizaneko kuaderno bat, eta horrez ditu emakumeak esplizituki aipatzen, baina esaten du, euskal kultura bizi berritu behar den, ez eta hasten da esaten, bueno, ba, euskal esentzi balio handiago eman behar diegu, eta esaten du, euskal etxea el hogar basko, mantendu egin behar da, zaindu egin behar da, konservatu egin behar da. Hor inplizituki dago, emakumearen eremua da etxea, familia, raeren arabera hogar da, familia etxea izan daiteke, orduan familia etxea izan da emakumearen eremua, ez? Hor transmisio bat egiten du seme-alabekin etorkizuneko naziokidekin, ez? Orduan hemen badago inplizituki aipamen bat eta emakumea noski balotzen du espazio pribatuarekin.
vale? Etxearekin. Moral de Resistencia Nacional kuaderno hau geroetak liburu zurian argitaratu zuen eta kendu egin zuen paragrafo hori. Kusteko nola aldatzen den urte gutxita diskursoaren alderdi batzuk, ez? Kendu egin zuen, ja, etzegon eroso diskurso horrekin, eta azten da hitz egiten euskaldunek nola ikusi duten emakumea historian. Eta esaten du, claro, ba, beste kultura batzutan, ba, frente a la mentalidad de Don Juan, frente al concepto de dama, cosa bella, objeto, guk, euskaldunok, ikusi dugu, mujer, como madre y etxeko andre. Hola, orduan, nola bai sujeto izaera bat eman nahi dio, esan ez bezala, gurean funtzio bat izan du, baina guk gaur egungo beta horrekoekin esaten dugu, oraindik oso rol eta eremu markatua dauka emakumeak etxean. Zuek etxean, eremu pribatuan, bale? Egia da, joera orokor xamarra izan dela, proiektu nazionalista guztitan amaren irudia erabiltzea, ez gure amakarrik. Eta hor del baiek esaten du, ba, bueno, EAJak bezala eta kere erabiltzen duela, eta Zulaikak ere aipatzen du, Euskal Abertzaletasunean amatasunaren mitoak funtzio edo protagonismo handia izan duela. Orduan, ez da gurean bakarrik izan, orokorra izan da, baina, klaro, Hamiltonek esaten du, bai, amaren irudia, baina ez dute aztertu ama hoiek ze ekarpen egin duten, materialki, eta horrela ez dute esan ama hauek ze ekarpen egin duten etxetan, amaren irudia erabiltzen da, ba, piskat, ba, fetitxe moduan edo piskat hori, simbolo maila. Paragrafo, kendu egin zuen urrengo urteetan, zeren berriro, berargitaratu zuen, Moral de Resistencia Nacionalu berargitaratu zuen etaren kuaderno gisa, oza, liburu zurikoa berargitaratzen du etaren kuaderno gisa, ekinena, liburu zuria, etar. Bueno, hau ere kendu egin zuen. Oza, ki, ikusteko, vale, urrengoa daukagu zutik Karakas amar, zutik Karakas izeneko alean, editorialean, aipamen bat. Bale, hemen zer daukagu? Hemen daukaguna daia, rolez aparte estereotipo erabat garbia, emakumeak bakezalea gera eta gizonak zate bortitzak. Bale? Karo, hemen jazten da eta erresistentzia zitzaitzen, ze eta ni erakundan mugimendu harin ezenan berizten, ari gera esaten, etak erakunde edo politiko partido bat baino aratago joan nahizuela, argita garbi, mugimendu, herri mugimendu bat izan nahizuela, edo erresistentzia, herri erresistentzia bat nahizuela, eraiki, berez, orduan, erresistentzia zitze egiten duenean, sartzen ditu emakumeak noski, baina oraindik estereotipo oso garbiekin, bai? Pentsatuko duzuen bezala, ikertzaile feministek hau diskurso zapaltzaile eta sexistatzat hartzen dute, gaur egun. Baina Amurriok bere tesian egin ditu dizkio hiru ñabardura horri. Esaten du, zapaltzaile da, sexista da. Baina egia da, ja hemen arrazak ez duela garrantzirik orduan emakumeak ja kulturarekin lotzen dela, kultura etarentzat oso garrantzitsua da, zeren euskalgintza kulturgintza da erresistentzian dagoen kasi eremurik importanteena beretzat askotan, erresistentzia egitea da euskera irakastea eta kultura transmititza. Orduan egia da eta subjektu izaer, oza, emakume hauek nola itartzen dutela funtzio garrantzitsu bat nazionalismoan etarenean. Eta gainera eta mugimendua nahi duenez zabaldu, eremu pribatu eta publiko ere elkartu egiten ditu bezala. Orduan, etxean egiten dena ere, herri mugimenduaren parte da. Orduan, horre egiten ditu Amurriek olako ñabardura bat. Bueno, aurrera segituko dugu. Ale berean dago, Euskadi ditu izeneko zutabe bat, hemen ere erresistentzia zari da, eta ia esaten die, esaten du emakumeen eta gizonen eskura dago erresistentzia. Ja ez du aipatzen ama, ez du aipatzen etxea, esaten du erresistentzia, herri osoak egin behar du, globala da, zentzu globala du, eta emakumek ere parte hartu. Urren urtean, 73an badira hor bi idatzi edo, baina oso solteak, eta ja, joango gara, 64ra. Hirugarren biltzarra egin da, hirugarren biltzarrean la insurrekzionen Euskadi agiria edo onartzen duetak, eta hor, nolabait, iraultza gerraren printzipioak onartzen ditu, eta gerrila ekintza, eta hor, Krutbiken Baskoniaren eragina dago baita ere, tesi marxistetara hurbiltzen ari da, eta orduanetak herri masei edo masari zuzendu nahi zaio. Bideratu nahi du mugimendu herritar bat. Eta orduan hemen ikusten dugu Euskal Herriak, edo etak Euskal Herriari dei egiten diola, eta orduan hemen esaten du, ba, gizon eta emakumeak batu zaitezte borrokari, borrokan parte hartu dezagun guztiok. Eta hemen ere ez dago etxerik, ez dago amatasunik, eta zer. Bale? Bale. Pasako gera, Karta Abierta de eta los intelektuales baskosera,
hemen ere ja laugarren biltzara, tesi antikolonialistaren gailurra, horre iraultza gerrarekin segitzen duetak, eta genero diskursoa ere ikusiko ez du behira nola aldatzen da. Hasten da en cuanto a la posición de la mujer, idénticos derechos y posibilidades, en todos los sectores, ez ere mua, pribatuan, ez etxean bakarrik, ez amatasunan, ja, en todos los sectores, baina esaten du, no obstante, conscientes de la especial función que le incumbe en el hogar como esposa y madre, o sea, que oraindik hortik ezin du atera emakumeak, baina esaten du un salario, ya que seme alabak ezi eta azten ditun, emai diezaiogun familiari funtzio ekonomiko bat, balio ekonomiko bat, marxismoaren eragina. Eta hor, ba, palateik adibidez esaten du, bai lehen aldiz azten dela emakumea, ba, emakumearen rol sozial bat, ez? Emakumea gizartean kokatzen, bale? Marxismoaren eraginez, eskubide berberak ditu, gizonarekin konparatuta, eta geroz ta gehiago sartzen ditu ja emakumeak borrokan. Eta, inflexio puntua izan zen hau, zakit ezaguna zaizuen, la liberación de la mujer. Urte berean, zutiko goita batzi. Eta hemen esaten. Ja, egiten du emakumearen zapalketaren analisi marxista, ez? Eta esaten du emakumeak askatu egin behar da, eta horretarako, eta eskubide berdinak behar ditu. Eta horra dibidez jazten da esaten, marxismoaren eraginez, emakumearen deskolonizazio egin behar dugu. Gizonek adina parte hartu behar du. Baina ze gertatzen zaio? Claro, autonomia ekonomikorik ez du, ez dauka denborarik parte hartzeko gizonek bezala, etxean dagolako, seme alabak zaintzen, gizonaren diruiturrien emende dagolako, bere iritziak ez direlako aintzat hartzen. Eta orduan, zer proposatzen du? Bazten daia proposamenak egiten, ba, independentzia ekonomikoan sakondu behar dugu, kolonizazioari ere aurre egin behar diogu, egitura sozial hauek aldatu behar ditugu emakumeak askatzeko. Eta erabat nahi ditu iraultza gerran emakumeak ebai. Bale? Hau izango litzateke pixkat, etaren lehen 10 urtetan, jak, inflexio puntua. Hamiltonek esaten du, ikusten da, diskurso feminista bat sartzeko saiakera dagoen. Ze gertatzen da, urrengo alean, karta a los intelektuales bin esaten du, bueno, eten da uzten dugu ez da bai dau. Zergatik, ba, aurreko la liberación de la mujerrek ha encendido vivas controversias. Eztabaida ikaragarria sortu du etakideen artean, eta esaten du, dejamos en suspenso esperando lleguen hasta nosotros todos los ecos de una polémica que ya por sí misma puede suponer para la mujer vasca un principio de liberación. O sea, que badaude hor batzuk, diskurso feminista bat ja zutiketan egiteko gai direnak, baina gero, etaren barruan, erresistentzia batzuk badaude, eta orduan urrengo alean esaten du, bueno, orengoz uzten dugu hau. Eten da. Orduan, ondori izango litzateke, apalki bada ere, badago diskurso berri bat, ez? EAJ-aren diskursotik ikusten da ezberdintasuna marxismoaren eraginez. Apalategik adibidez oinarri sendo bat ikusten du, hemen, 70-eko talde feministentzat, Amurriok aipatzen du aldaketa apal bat, diskurso, etaren diskurso berriak, badakar genero diskursoa aldaketa apal bat, Delbaiek ez du ikusten aldaketa hundirek adibidez, eta Hamiltonek aldaketa interesgarriak azpimarratzen dituenen, arren ba, oraindik esaten du, 70 arte eta ez duela hau, tentsio hau askatu edo soluzionatzen ez duela. Bale? Orain, goazen praxia ikustera. Hau da diskursoa, diskursoan etak hau esaten du, bilakara bat badago. Baina zein bateko eragina dauka gero horrek etakideengan, ez? Ba, ikusiko dugu praxia korapilatxuagoa dela, bale? Bueno, orduan hirugarren atalera pasako naiz. Hemen, baliatu ditut tesirako elkarrizketatu nituen 50-60-garren hamarkadan eta erakundean eta erakundearen laguntza sare horretan parte hartu zuten kideak. Orduan, hoien diskursoetatik edo hoien elkarrizketetatik hartutako informazioa erabiliko dut. Aztertzen saiatuko naiz hemen, emakumeek ba, nolako praxia izan zuten, emakumeek beraiek, eta gero beraien balioak nolakoak izan ziren, edo beren jokaerak zeren araberakoak izan ziren, ez, pixka bat. Eta bere buruaren irudia, saiatu naiz ere aztertzen edo diskursoak nolako eragina izan altzuen, hori, bale? Bueno, ekinekoekin hitz eginda, ekinen ezen militante, emakumez komitate ofizialik izan. Baina, ezten zera gero horrarakatzen,
ez? Eta horren esaten dizute, bueno, gu gure kasa biltzen ginen, irakurtzeko eta eztabaidatzeko, etortzen zen ekinen sortzaile bat Donostiara guri formazio saioak ematera. Eta gero nik, alako barra, alako dendan uste nuen, gero besteak hartzeko. Alegia, ez dago ekinkide ofizialik emakume bezala, baino parte hartzen zuten laguntzen. Esaten dute, eh? Oso gutxi ginen. Gure parte hartzea zen, esaten ziguten egiteko, alegia guk ez genu kan kontzientzia iniziatiba politiko hartzeko, guri igual esaten ziguten hau egiteko eta egiten genuen. Vale? Hor ikusten da oraindik kontzientzia feministarik ez dagoenez, bereek ere ez dutela iniziatiba politiko hartzen, eta De Beauvoir eta ere geroztik irakurri dituztela. Bai? Orduan, bueno, hori ekinen garaian. Eta ara etorrita, esan dizuelen erakundea gauza badela, talde ofiziala eta hortik kanpoko mugimendua beste gauza. Orduan, lehenengo erakundean zentratuko naiz. Erakundean, militantekin hitz egiten eta, bueno, esan dezadan, nik uste, erakundean eta mugimenduan parte hartzea oso ezberdina dela, makumena, bale? Oin ikusiko dugu. Erakundean esan dezagun, badirudi, 60. hamarkadaren hasierarako ja emakumeak sartzen zirela, hori, farmazio taldeetan eta herrietan, ekintzak egiten, herrietako taldeetan, bazirela emakumeak. Eta dibidez, batek aipatzen du, iruruita lauan ja, gure herrian baziren emakumeak, ondoko herrian ere bai, eta horrela. Argazki hori jarri dut, justo etaren sortzaietako batek erakutsi zigun elkarrizketa ingenionean, eta, bueno, klaro, berak, erakutsi zigunean gero esaten digu, bueno, hau egin genuen propagandarako, guk ez genuen pentsatu, emakume bat jarriko dugu, inungo asmori gabe. Argazki atera bar genuen gero erakusteko eta bazela zertan ari zen, eta emakumea zegoenez, naturaltasun oso, zeman genion metraileta edo arma, ez? Eta, karo, emakumeak esaten du, ez daki arma hartzen, gaizki hartzen du, esaten du berak, ez? Orduan, esan dezagun, biolentziaren autu horren garai horretan edo, hau bosgarren biltzarra baino lehen da, armak badira, baina oraindik erabiltzen dira defendatzeko bakarrik, eta emakume askok edo emakume honek adibidez ez zeukan armekin erlaziorik, beste batzuk ikusiko badutela, eh? Orduan, bueno, argazki hau kuriosoa da. Eta horren publikatu dute eta historia irudietan atera dutxela partak, eta hor dago argazkia. Bueno, hemen adibidez esaten digu baseko komando batean ibiltzen zen gizon batek, bueno, nola kaptazio egin behar zen, eta ikurriña josi behar ziren, erosi behar zen tela eta auta bestia, esaten du. Esan nuen, maztrak behar dizkiagu. Eta berdin erantzuten zuten, gu bezela gogortasun berarekin, sekuleaz duen ikusi atzera egiten emakumerik. Orduan ikusten dugu hasieran genere rolak oraindik badaudela, ez? Horre, josi, ikurriña ez dakizzer, gero esaten du ere, eskemazte batekin bizkarretik helduta edo zein bazterretan, ez zenuen aitzakian dirik behar justifikatzeko zertan ari zinen, poliziaren aurrean sekulako babesa. Babes izugarria ematen zuten emazteek laguntzaile bezala, bai? Izugarrizko abantaila ematen ziguten mugitzeko, olegi horrendik, bigarre mailan, rol, espezifiko batzuk. Baina berehala horretik jarri dit, genero rol esplizituatetik itxurasko berdintasunera. Berehala esaten dizute, ez, baino naturalki sartzen ziren, eta emakumeek ere bai, berehala militante bihurtzen ziren gu bezala, eta hola, itxurasko jarri dit gero ikusiko gulako, ze baliotan eta parte hartzen zuten. Kuantitatiboki zerbait esateagatik, bueno, biltzarrak begiratu itzakezu, eta esan zekon, lehenengo biltzaren etzagoen emakumerik. Bigarren biltzarrean bi emakume joan ziren 17 gizonezkoekin batera. Etaren sortzaietako batik inizketan, zaten, bueno, torri ziren, sukaldeko lanak egitera, sukaldeko, sukaldeko lanak egitera. Eta gero aktan jarri nahi izan genuen, han zirela, baina haiek ez omen zuten militante gisa hartu, ez dakigu, kontua da zirela, bi emakumean, baina laguntzera joan zirela. Hirugarren, laugarren, bosgarren biltzarretan ja militante gisa agertzen dira, eta galdetzen diezunen jendeari esaten dizute mas o menos, bosgarren biltzarran, bos bat edo. Batzu gehiago, besta gutxiago, baina bostaren inguruan, orduan, 50, mas o menos, 50 bat kide edo elkartu omen zirenez, behuneko 10. Esan dezakegu. Hau da, ikusteko pixkat, kualitatiboki ze parte hartze egon ziteke. Baina esaten dizu jendea, bueno, si, en los taldes de formación, si había mujeres, pero luego a la hora de pasar a un nivel superior, se echaban para atrás, hori emakumeatek esan zigun. Bueno,
ordurako ikusi dugu eta gia diskurso mailan esan azuela, jo, emakumearen liberazioa, papapapapa. Horrek zer egin izan zezaken kidengan. Bueno, batzuk esaten dute, pixkat, bi iritzi daude edo, bi iritzi agertzen dira. Batzuk hitz egiten dute, ekarpena handia dala etarena, militanteek, eh? Esaten du adibidez batek, jo, eske situa el papel de la mujer en los procesos de transformación. Marxismo, ez? Y eso es muy importante, porque es al nivel teórico solo, porque luego es una organización, no es una organización especialmente feminista, es bastante misógina, pero es porque la realidad es misógina también. Eta esaten du, yo creo que ETA tiene aportaciones, porque a nivel de organización, digamos de élite de vanguardia, es la única que dice lo que dice ikusi duguna lehen testu y tal. Entonces, tiene su valor. Eh? Diskursoaren garrantzi teorikoa. Vale. Bestatek, hori soldata emakumeak edo txekoantrak soldata izatea, hori errevoluzionaria da, hori oraindik ez da lortu. Ez? Eta beste batek hitz egiten du nola zegoen Euskal Herria, esateko, eske logikoa da eta ikuspegi hura izatea. Ez? Bueno. Orduan, batzuk oso iraultzailea, konstiente dira marxismoaren analisi egin zuela emakumeen zapalketaz, baina gero praxian esaten du askok. Era poca la reflexión. Edo ni galdetzen nienean zutikeko artikulu horietaz esaten diate. Era uno que escribía, pero la teoría a la práctica, de la teoría a la práctica mucha distancia, edo beste batek, bat ere, ez dut erraiten etzela, baina ni ez naiz gogoratzen. Edo ez nun sekula ikusi, beste batek, zuk aipatzen duzun testu hori. Ez dut esan nahi etzenik, baina nik ez nun ikusi. Orduan ikusten da, teorian oraingo egoeratik interpretatzen dutela zerbait ekarpen gisa, baina momentu hartan ez ziren oso kostiente, bale? Bale, inflexio puntua jartzearen emakumen parte hartzean, hor bada violentziaren autuarekin eta armen erabilerarekin, ze Emilio Kondo esan duen bezala, lehenen gurte askotan, eske armak, bueno, etzeuden, oso gutxi zeuden, bueno, ekintzak ziren propaganda, edo ikurnia jartzea, eta holako gauzak, osea, maten du violentzia armatu edo borroka armatu ezakin noiztia atorrela, baina lehenengo 10 urteetan, hor esaten du momentu batean ikusten dena da eta hasten dela armak erabiltzen babesteko. Eta hor, bosgarren biltzarraren ondoren, baziren hiru emakume etaren biltzar txipian sartu zirenak. Alegia, erdigunera sartu ziren, bale? Osea, laguntzaile eta barbai bai emakume asko dabil, baino etaren erakundearen barruan, horretik, bueno, Emilio, goritzen gogu joia saipatu ez du lehenengo zuzendaritzen lehenengoa, nik hemen daukat hori, hiru emakume zuzendaritzen egon zirela bosgarren biltzarraren ondoren biltzar txipian, eh? Eta liberatu zirela, eta armak erabilizituztela bere burua babesteko. Eta gainera esaten dute, jo no me callaba ni debajo del agua, osak hitz egiten zutela biltzarretan, edo beste teknik, nik ere neure iritzia ematen nuen, lehenengo egiten nuen entzun, ba, ni baino zarragoak baldin baziren, eta bar, baina gero hitz egiten nuen, osak ez da parte hartze simboliko edo ego, pose bat baizik eta parte hartzen zutela, bale? Hor armak edo violentziaren autua denez gaia hemen pixka bat, hor emakumeren batek ere esan zidan, egia da batzuetan ba, pistolara mateak ba, beldurra sortu zezakela, estresa sortu zezakela, eta orduan agian emakume batzuok nahiago izan dugu beste lan bat egin, esaten zuen, ez? Taldean egon behar dugu ezakinun, ba igual guk sukaldeko lana, orain ja sukaldeko atzeko lana egiten genuen, bai? Baina gero ikusten da emakume batzuk, nahiz oso gutxiengoa izan, egon zirela zuzen daitzen, eta armatuta ibili zirela. Eta hor, etari lagundu zion emakumeatek ere esaten zuen. Ba, armak erabiltzen ziren, baina ez ziren eginak hiltzeko, ziren babesteko, ukan dut olako armarik, baina ez dut aterako txetik zenen, eta ez nekien zer egin horrekin, ez? Osake, bai liberatuek, bai zuzen daritzako erabilizituzten, eta sarean laguntzai ibili ziren batzuk ere, bai, bale? Osake, bale, erakundea utzita sartuko nez mugimenduan, bale? Mugimenduan gehiago parte hartu zuten emakumeek, eta militante ofizial gisa baino, bale? Eta zein izan zen beraien eremua? Ba, batez ere kulturgintza, euskalgintza, ikastola. Euskararen akatsi, ikastoletan parte hartu, hori izan zen emakumeen eremu ba, berezkoa, eta hor lan ikaragarri egin dute, eta subjektu izan dira hor. Bale? Militante subjektu. Hor zaten du batek, neska asko ibili da etaren inguruan asko, organizazio armatuan beste gauza bat da. Baina mugimenduan asko, mugimendu sozialean, zeren etako mutil bati, iesean dabilen bati, etxea zaindu egin barzaio, andre lagun eduki behar du, etc. Eta gero hor, neska asko ibili da, esaten du.
Orduan, mugimenduan, ikastolen ere muan, baino etari laguntzen ere bai, ekintzak egiteko. Jendea mendikorrea pasa, hau gorde, armak ezakin nun gorde, tabar. Eremu pribatuan zer esanik ez baita ere aurren eziketan, ulertzen baldin badugu emakumen parte hartzea nazionalismoan, ere badagola eremu pribatuan, seme alabak nazionalismoaren kulturan eta ideologian azten eta ezten, horre lan egin dute, eta etaren abertzaltasunak ere erabili ditu, simbolo gisa erabili gaitu, oza, pixat, objeto amatasunaren mitoa ere erabili duetak neurri batean, bale? Orduan, hemen ikusten dugu, labur bilduz, eta noski, eta erakundeko militanteak falta dira hemen, eh? Oza, hemen, hau da, mugimenduan, kulturgintzan, erakundearen inguruan, eremu pribatuan, simbolo gisa, gehi, militante, eh? Bale? Oza, hau da emakumen parte hartzea. Bueno, ja etaren eta erakunde mugimenduan esaten dugu itxuraz ez da matxista. Zergatik? Ba esaten dizutelako, nik ez dut ikusi inungo diskriminaziorik etan, militantek, eh? Ba sartzen zena sartzen zen eta puntu, ez dute ikusi inoiz ba hori neskaduk eta hori ez diagu behar eta horrelako diskurso esplizitu matxistarik ez dutela ikusi. Hor, Arantzak arrotik aipatzen du ba momenturen batean, alako baserri batera edo joan zinetela bilera batera eta berandu iritsi edo eta hor komentario esplizituren bat badagola, en plan, emakume hauek segurtasuna zalantza jarriko igute, ez, berandu dato zelako edo horrelako aipamen batzuk egon egongo ziren, zela horregunera baldin badu da, petxaz ez urduan. Baina, bestatek ere esaten dit, has visto la película de Joyes? Porque sale un tío ahí diciendo tú no sé qué, eso es mentira, nunca ha pasado eso. Era más sutil, no es en plan, tú no sé qué, no sé cuántos, ¿eh? Pixkaba tori. Eso es falso, pelikulakoa esaten du, radicalmente falso. Eso sí, era más sutil, pues que le buscaras una casa, ¿eh? Que te tuviera en tu casa, que se enrollara contigo. Bueno, explícitua ez, baino, implícitua bai, ¿eh? Eta horre esaten dut baita ere, emakumen sailik ez zeukan, eta adibidez la liberación de la mujer esaten du, eta ez dauka sección femeninarik. Eta militantek esaten dute, eske guk ez genuen nahi aparte jardun, gu gizonekin egenu jardun. Eskolan aparte, lanean aparte, ezakin una aparte, jo, ba, guretzat militantzia politikoan sartza gizonekin aurrera pauso bat zen. Eta gero esaten dute ere, begionez ikusten gintuzten gizonek. Orduan itxuraz, etan bada jarrera bat emakumen aldekoa, bale? Eta horretik esan dut, itxuraz ez da mugimendu matxista, baina gero matxismo sotil bat badago toren aipatuko ditut gako batzuk, ez? Badibidez, gai serioak gizonen gaia zirela edo, ez? Torban batek esaten zidan, ba, hombre, batzutan igual hasten ziren, hitz egin behar dugu, tanik esaten nuen eurartean, ba, sobran nago, emakume batek, eta, ba, igual alde egin dut momenturen batean, gizonen elkarrezketatik, ez? Eta arrutik ere aipatzen du momenturen batean, ba, gai serioak batzutan zirela gizonen gaia bezala, eta horrelako gauza batzuk, horreati jarri dut, gai serioak gizonentzat, edo elkarrezketatu batek esaten dit, hombre, si ella fuera, hubiera sido hombre, pues igual hubieran hecho militante completa. Militante oso izango zen behar bada, alegia emakume hori biltzen zen laguntzen, baina nola ez zegoen erdigunean, gizonen erdigunean, zegoen pixka kanporago, ba, ez zuen erdigune hori hartzen, orduan ez zen militante kompleta, ez? Eta ero jarri dut, amatasuna eta militantziaren uztarketarako zailtasunak, zeren horri ikusten da ere, emakume asko amaizaten direnean, militatzeari uzten diotela. Gaur egun bezala, ez da ezer berririk ere. Orduan hor, amatasunak ere eteten zuen emakume militante askoren militantzia eta gizonek aitatasunagatik ez zuten gehienetan etengo. Ezakit, kasu batzuk egala hongo ziren, eh? Bale, bukatzen joateko, esaten didate elkarrezketatuk, eske guk ez genuen kontzientzia feministarik oraindik. Orduan, klaro, nola ez ginen dominazioaz jabetzen, ba, menderakuntza sotil hori, ba, naturaltasunez bizi genuen, ez? Eta orduan, rol batzuk ali agian edo balio batzuk, ba, geure ganatzen genituen, ba, kontra esan nigabe, ez? Eta orduan esaten dute igual, eske bakizu ze gertatzen den, ba, gertatzen da refleksio ez duzunan egin ez zela konturatzen, eta onartzen duzu, ez? Edo bestatek esaten dit, kase emakumeen aurretik, oza, ja, irurita margarna markada, no hai nada konkretado, era, si, jo era muy defensora de mi independencia, oza, senezkoa bezala, ez? Pero muy intuitiva, ez dagor arrazoitua, eta, bale? Tu te rebelabas, ez, esaten du adibidez, que la mujer no tiene por qué estar haciendo las comidas, esaten zuela hori berak bere egunetan, edo, que no era el descanso del guerrero, baina,
Gero, ez zegoen olako hausnarketa seriorik, bestatek esaten zian, ez da inongo diskurso feministarik izan, zeguk ez genuen diskriminaziori sentitzen ere, ez? Noiz behinka bazen errebendikazioaren bat, baina bueno, genero itzarez geneken zer zen. Karo. Bueno, orduan, ondorioak. Bueno, orduan, ondorioa bat izango litzateke esatea, bueno, ba, garaiko jendartea bezala, eta ere, ba, matxista zela, bale? Eta militantzia eredua maskulinoa zen. Orduan, militantzia eredu hegemonikoa maskulinoa baldin bada, ba, balioak eta denak maskulinoa dira, gizonek sortzen dute diskursoak, gizonek sortzen dituzte ohiturak, gizonek kaptatzen dute jendea, orduan gizonek kaptatzen dute jendea, gizona da gehien bat, orduan hor sortzen dira dinamika batzuk, ba, emakumea normalean errazago gelditzen dela kanporago, ze adibidez, uste tarantzak esaten dula baita ere, ba, bera Nafarroan liberatu zutenean, zinenean, liberatu zinenean hor, kaptazioan edo jartun zenuenean, emakume batzuk sartu zirela. Nola baita esateko, klaro, emakume batek kaptatzen badu, igual errexagoa da emakumeak sartzea, gizonek kaptatzen badute, baino, ez? Hor sortzen dira dinamika batzuk, botere harreman batzuk, ba, joera batzuk indartzen dituztela, ez? Orduan, esan dut hori, ba, zapalketa, ba, ezkutuan gertatzen da, ez? Eta orduan, naturala balitz bezala bizi dugu, baino, ba, zegoen horrazpian zapalketa bat, bale? Esaten dut baita ere, orduan, militante osoak, etaren erdigunea, nukleo gorra, gizonek osatzen zuten, nagusiki, nahiz hor ja hiru emakume bat ziren, erdigunea sartzea lortu zutenak, eta oro har emakumea gehiago daude periferian, bale? Laguntzaile. Eta gero, arrotirekin batera esan dezagun, emakume gehiago ikusten zutela beraien burua, emakume iraultzaile gisa, goazen iraultza sozialista eta nazionala egitera, gizonekin, ez hainbeste, goazen sartzea borroka feminista eta barruan. Oraindik, bale? Zairurita mararte, hori, oraindik, zaila da pentsatzea. Baina, beti dago baina bat, bueno, ba, gizonena zen, eremuan emakumeak sartzea, alegia, militantzia politikoan emakumeak sartzea bera, ja izan zen emantzipazioareko aukera bat. Eta hor, emakumeatzuk esaten dute, gau, nik ez nuen nahi, nitaz espero zena. Ez? Eta orduan, jendarteak ezarritako rol horiek eta ez hitzezkidan gustatzen, ez nintzen identifikatzen, eta orduan, etan sartzea batzuentzat liberazio bat izan zen horri batean. Naiz gero etaren barruan, botera harremanak izan, edo genero harremanak izan, baina beraiekor parte hartzea izan zen neurri batean ere gurasoei, behar bada, edo tradizioari aurre egiteko modu bat ere, bale? Orduan hor dago, emantzipazioareko zirrikitu bat, eta hemen lotuko dut, ustez Gorkak bere liburuan aipatzen duela, marxismoa sartzeak irikitzen dituela zirrikitu batzuk emakumeen rolak zalantza jartzeko, edo ez? Osak, hemen dode, emantzipazioareko rolak hausteko, desafiatzeko aukera batzuk marxismoaren analisiari esker neurri batean, eta emakumeen beraien lanari esker baita, eh? Bale, orduan, esan dezagun, posgarren biltzarraren aurretik, alegia, lehen bi hamarkadetan, etak ez du lortzen oraindik, emakumearen auzian, diskurso garbi bat, tentsio horiek askatzea ez du lortzen, baina esan dezagun, gero errealitatean, emakume erreal horiek, militante erreal horiek, elkarrizketatzen dituzunean, ikusten direla gauza gehiago. Eta Hamiltonek esaten du, etari buruz esan dena, baino, komplejuagoa da emakumeen parte hartzea. Ez da esatea, emakumeak ikusezinak ziren, bai, neurri batean, bai, baina errealitatea gero konplejoagoa da, ze emakume errealak hor zeuden. Orduan, nolabait esaten du, Hamiltonek, etak ez du lortzen, 70 baino lehen, generoaren kontua konpontzea bere barruan, baina egia da emakume militante errealek, ba, izan zutela bere funtzioa, izan zutela protagonismo politiko bat, eta orduan horrek auzitan jartzen dula pixka bat. Hori, bale, hon esan dezagun, diskurso aurrerakoi bat hasten da sartzen, baina erresistentziak daude, eta adibidez kartalos intelektuales bin, eten dauzten du. Eta ero, emakume erreal ugarik parte hartzen dute, bale, batez ere periferian, baina erdigunean ere batzuk sartzen dira, eta subjektu izaera dute, bai erakundearen barruan, eta bai ikastoletan edo kulturgintzan. Bale? Eta, bukatzeko, azken gogoeta gisa, ba, ikerlari feministen galdera hartuz, ez, esan dezagun. Zenbateraino askatu litezke emakumeak, zenbateraino emantzipatu litezke emakumeak nazio askapenetan, ez?
eta nahi bat ez du hau hausnartu ezakegu ontaz, edo nahi da zuena, zorean bukatzen dudanean, baina hor, behar badako komenigarria da, ondorio unibertsalak edola atera berrean, ba, joatea nazio askapen konkretuetara, joan Irlandara, joan Palestinara, etorri Euskal Herriera, eta galdetu emakumei ikusi, osea, nazio askapen konkretuetan ikusi zer gertatu den, eta bi, aurreratu liteke Abdo, Abdo da ikerlari bat, Palestinako emakumeen parte hartzea aztertu duena, eta Amurriok bere tesian ere bere egiten dut, nik ere bai. Pixka bat, estatu nazionalismoetan emakumeak izan duen parte hartzea eta askapen mugimenduetan izan duena behar bat desberdindu daitezkela. Ze nazio askapenerako mugimendu baten errealitatea oso ezberdina da estatu gintza edo estatu nazionalismo batenarekin konparatuz, eta hor sortzen dira egoera batzuk, ba, emakumeen parte hartzea ere beharrezkoa dena, orduan emakumeek ere rol aktibo hartzen dute, periferian izan, erdigunan izan, kulturgintzan izan, edo armekin izan, fronte militarran izan, edo kulturgintzan izan, baino sortzen da herri mugimendu batean sortzen da emakumeak ere gehiago sartzeko beharra. Eta emakume horiek sartzen baldin badira zer egiten dute? Ba, barrutik, pixka bat, mugimendua ere, ba, estruktura patriarkaletatik pixka taskatu dezaketela, alegi aldatu dezaketela mugimenduaren barruko zea ere. Bale? Hau izan daiteke, galdera horretarako, ba, hausnarketa bat. Bueno, nik esateko nuena esan dut, orduan nahi ba ezue honekin, edo beste zerbaitekin, ba hitz egin dezakegu, edo nahiago bezue bazkaltzea junku eskusea jatea, pues, nahi dezutena. Bai. Baina, ziur dago, eta katedra betxera esaten dut, borroka otetikan kanpo ez da gola izan. Osa, borroka hile herrian, borroka narkatazunan alde zartza ez egitatian, ikusten ditu eguneroko tasunia, identifikatzen juteaz, borroka hortan zerretik, gizonezkoa da, mundu publikoan poderia dukan, eta nirekin mundu privatuak, hori ikusten jutei borroka nazionalotan eta ire irugarrengo zapatkuntza famosua eta patriarka da, identifikatu den den, eta lehi, eta barruan hori nintet izan naiz, nahi korrelea horren esekiniko, baina, beti izan naiz nahiko trasbeso da, eta ordan emakumia bezala zapalduta sentitzen izan gizartea, baina identifikatu irugarrengo zapatkuntza hori zeintzan, herria eskapeneko borroka horretan zidekin ikutatu eta jakinu feminismoa zertan paterekarismoa eta separatu. Kanpoan ez da ezer ezer. Barruan irauzi egin ezko. Ez igual behar lan hain, kanpoan zer Baina ados nago, eh? Osa, horrazkenean, borroka nazional batek ematen dizu aukera, neurri bat, osa, politikan edo herri... Gauzak aldatu nahi badituzu, txean baino hor egon bar dezu, ezta? Bai. Bai, eta de... Bai. Eta de hecho, 70garren hamarkadan zaite esan, baina 70garren hamarkadan hasten dira sortzen Iparraldean lehenengo emakume feministen taldeak, egia da hor eragina dela ere, ba Paris eta 1978ko maiatza ta barrez. Baina hor militante etako etaren inguruan ibili den emakume asko dago gero emakumeak iraultzan eta hor sorreran eta esan nahi dut zeintzuk daude gero ere talde feministen sorreretan, ez? Ba, kontzientzia hori hartu duten emakumeak behar bada aurretik ez dira gai izan, baino militantzia politikoak aukera eman diotarako. Ez dut esan, evidentemente ari baga esaten militanteei galdetu behar zaie bihar, osea biharko Arantzaren ta Kristianen ekarpenak oso garrantzitsua da bizita, ez? Osea, benetan hor egon zen jendearen parte hartzea. Ba, 16 azkenean. 16 elkarrizketa sakon. Bai.
Eskerrik asko. Bai. Bai, bai. Gorago mintza dio. Bueno, klandestinitatean ez da izin. Klandestinitateak akutzen artena. Bai. Eta gute, zuteke duen, iparraldean... Ba, txilotu dute... Eta... Mesa, bala. Mesa, bai, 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 eta nik uste, berra da, kristian emaztea tirado dutzen, eta gurelko egin behar direla, igual, esan duzu ere, zenuzuz. Esan nahi baita, kristian eretzat, zen paisen irikitako kultura oso, oso nolazan duke, oso puntako bat. Eta bazitu egin dauzak, eta nik ez nikinak, klar, ni Espainiatik entorre. Eta Espainian zen giroa, eta Frantzian zen giroa, bai. Izanik, emakumeen programari buruz segurazki parraldekoek izan duten beste iturria edo egualdekoek izanak Ze kristian zen emakumea eta iparraldekoa, bi gauzak zituen. Egoteko hor, eta zergatik kristian ez da ezagunagoa, ez da? Zer nahi dut, zergatik gizon eta nibili diren edo laguntzen nibilien gizon batzuk asko ezagunagoa dira, ez? Hor zergatik naiz kuantitatiboki gutxiago izan. Kualitatiboki periferian edo, ulertu periferia, lan gehiago egin emakumeek zergatik gero egon direnak ere ez dira hain ezagunak, ez? Ba hori ere, argazkiak eta erikusi dugunean. Bai, hiru emakume zuzendaritzan, esan dut. Ez da argaz zuzena, zuzendaritza zuzendaritzan ez zen emakumeik. Biltzar txipian. Nik uste txiki goena da. Bai. Eta liberatua nik uste armakin idietako horrena. Eta gero zu eta gero dago zoro. Bai. Eta gero ya zea joiez erokoa da. Bai. Joiez iparaldea batzen da, iruko eta bai. Bai. Bai, bai, ja beste fase bada. Bai. Baina joiez gara bastu. Ekoitu bezik eta zaten dizut, eh? Eman duten horako filmetan horako itxura neska oso goxoa, joi ez, ejecutibo bezala, oso bat bat gume. Bako gorra, bako gorra, bai, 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 baina gizartean ematen zian kontradizio guztiak eta barruan zauden. Zeren, bera, erabaki bat hartzen den, eta identitiko ideologia, txikiteatik handagoan ideologia, ez da hartzen den. Zori maila handik hartzen dira ez. Eta emakumea berdin, emakumea gizonezkoa, ideologi bat zartu bat hartzen dira, eta emakumea eta emakumea ekelai. Osa, bilak, bisexoak egun, ideologia inposatuak, batezean kontra esan dak, barruan, kanpoan ematezean berdinak. Oan, gu dinamikoak eta gokorraia dira, kanpoko influenziak ere, emakumeak eta postizak eta ingresak eta frantzesak eta pasareko zapila bat, eta horretz dut dira. Kontra esan dak hasi hartan, zizian, normala da mazela. Horratik, nik erogu zabe guz hitz egiten denia, ez da hitz egiten inorekun batzeko. Ez que hau ez dakik nolako zain, ez, gubinean talde bat revoluzioa egin duen eta gure artean batezian, gizakien batezian kontraesanak eta jera egitzen jute dira. Askotan gauzak zeintzu gutak botatzen dira, historikoki eta momentukoa, ez inorre kritikoan eta jartzeko. Eman ikusia da da nekak dira, egin duen hemen, eh? Ez da txarra, eh? Boi dudot hemen,
del parte ekolasiko eta guztiak gaude, ba, aurre hau da zen eta ilusio ekin eta ikusten dut oso interesantea dute. Ez da gutxi, eh? Eta gero zuen antzalea, dugu, katxe da duleta, eh? Gazte jendean ez hori nara dutzen, guztun laure, nure egitu dut, eta. Bebe. Kualitatea heroina sartu izana lekurik militanteenetan, ze leku militanteenetan zegoen jendea gauza berriak probatzeko prest, zegoen jende gazte pilo bat aktiboa eta droga ere aktibo izatea horren zati zen, eta beraz ez dela bereziki Euskal Herrirako estrategia bat egon, poliziaren partetik beste gauza bada, poliziari oso ondo etorri zitzaioa heroinaren edapena gazte jende generazio guzti bat suntzitzeko. Beraz, oharra horiek bi liburu horiek daude berri berriak eta polemika sakondu nahi duenak ba hor dauzkala. Jendea, eta bat, hor nire ustez ja, eta elburu irautzaileak bat baitu gainera, ba, harreman horizontalagoak sortzea behar bada, errexagoa da, ba, estatu gintza edo estatu administrazio batean baino. Eta orduan hor, emakumeek, ba, bueno, emakumeek esaten dut, baino, nik eta aztertu duanean, agertzen zait, herri mugimendu bat sortzen dela bere inguruan, izan kulturgintzako jende, izan langile mugimenduarekin, dituen harremanak direlako, apaizek parte hartzen dutelako, Ipar Euskal Herrian aktibatzen delako horrere abertzale eta abertzale sektore bat, noska horreti dagoena, baina etari laguntzen dio baita ere. Eta hor emakumeak ere, emakumeak beraiek ere ikusten dute beharra, eta nazionalismoaren diskursoak ere behar bada horri egiten dio dei, ez? Emakumeak ere parte hartu behar dezute, iraultzan, bai justua delako, eta bai behar dugulako, ez? Osea, baitere bi gauzak, baina bai uste dut askatzaia baldin bada, eta beste gizarte bat nahi badu, beste jendarte bat bilatzen badu, mugimendu horrek, ba horrek ere noski laguntzen duela. Eta gero behin emakumeak barruan daudenean, nahiz aseran igual rol eta estereotipo oso markatuak izan, horrek ere laguntzen du mugimendua bera aldatzen. Ordan bai, ikuste baiet. Txertatzeko nazio mugimenduan eta hori ematen da, jada estatu nazioak
ezarrita dauden lekuetan, hau da, emakume edo mugimendu feminista autonomoak esan nahi bai da, ez borroka, ez alderdi zehatz bati lotuak eta askoz gehiago ematen dira ezarritako estatu markoetan. Eta gero, hain zuzen ere, askapen borroketarako bertatik hartu dira erreferentziak. Eta beste zerbait esan bat nuen, daztu zait. Bai, horregia da... Bai. Eta gero badago kasu bat, bueno, kasu bat, berezik interesgarria da, adibidez, Europa ekialde guztian, emakume kontzientzian sortzen da hain zuzen ere estatuaren bidez, hau da, bigarren mundu gerra ostean, berreraiki behar dituztenean, literalki, herrialde guztiak, Europa ekialdean, estatutik bidaltzen denean, jende guztia lan egitera, izan gizon edo izan emakume, edo izan gazte edo zar, badaude biografia oso interesgarriak, eta emakume askok hor esan dute, hor bat batean, konturatu nintzen, egin nuela lan bat, gizonekin aldi berean, leku berdinean, makinista nintzen, ikatza ateratzen nuen. Hau da, ez dut esaten kualitatiboki, ez berdina denik, nazio askapen mugimendu batean eman daitekeen emakumearen askapen teorizazio eta praktika guztia, edo estatu batean, baina ez nuke esango batek bestea baino aukera gehiago edo gutxiago ematen duenik. A ber, egia da hori frogatzea ez dela erresa, Abdo honek egiten duena da, Palestinako mugimendu aztertzen du, intifada aztertzen ditu eta hitz egiten du emakumeekin, ez? Eta hor, claro, Palestinako egoera ere ez da Euskal Herriko egoera, eh? Baina, bueno, han nolabait emakumeak sartzen dira momentu askotan, eske, egoerak hortara bultzatzen ditulako ere neurri batean, ez? Errepresio bat dago edo gizonak atxilotzen dituzte edo etxean hasteko norbaitek egon bar du seme alabekin. Gero sortzen direnean alako ekimenak ere ba, jende hartatzeko, gaixoak edo zaurituak hartatzeko eremuak sortzen dira. Hor ere emakume parte hartzen dute ba hori, ez? Zaurituak sendatzen eta bar. Orduan horregia da ez da erresa agian hitz egitea ea nun dagoen askapenerako aukera gehiago. Nik ekarri dut Abdoren tesia esateko nolabait nazio askapenerako mugimendu ezkertiarretan ba, emakumeek izan dutela ba, subjektu izaera bat behar bada urretik aurreko nazionalismoetan, ikus, bueno, izan Sabinorena edo beste lekutan egon dena, egon ez dena. Eta orduan hor, brote emantzipatzaile nazional horiek ekarri dutela aukera bat emakumea ere sartzeko iraultza sozialistan eta hor kontraesanak ikusiz ba iristeko, baina bueno, ados nago ez dela erresa frogatzea ea erresagoa izan den hor eta egia da gure kasuan adibidez etaren diskursoaren eragina edo 68ko maiatzaren eragina hor batez ere aipatzen da 68ko maiatzaren eragina Ipar Euskal Herrian. Orduan ez da erresa ere hori frogatzea. Baina nik ekarri nahi nuen hori. Bai. Ni barrio, eta izan ginen, bueno, konbidatuak
Baina, nila hau kontatzen den, nahi dut hogarri egin dela bere momentu historikoan, eh? Ez da guai. Esan behar ez dut, bai, jake dira da, hori zerudan, inulogeita lagoge, ja, no? Gauza kontatu behar bere momentu historiko eta politikoan, porque bestela deforma zuten dira. Ba, egin ja, ba, hori etxan hartuta. Eta hor duan, kasetikan, ba, bueno, kendu emakumetaldia, eta ez de disolitu, disolitzeko, esan, ikusak balkuntza, baina kuban. Eta esak ez kubanak, alako zalaba dira, ikurri potola ireke. Kontuz. Gude hemen gerra ingen dunean, fusilak eta hartu jatzen hartu endu, gizonak, gizonezkoak esan da. Eta gero, gure gerrilerokean batea, bagu ez ginela agoz, emakume bezala, nola bizi ginen gizonakin konparatuta haiek esakezio. Bueno, guazen aurrena, Batista hau eta botatzea, revoluzio berde hau guazen idea, eta gero zuen egora izango dugu. Eta bala gintzu ze gertatu da? Nada. Argelia goza berdina gertatu zen. Argelia da ber, FLN esakezen. Gure, kontuz. Planteatu zazue, borrokako punto estrategikoa dana garbi, porque izango izan guke metan eta hartuzat hori bilegea, baina gero gure egoera emakumeana, gero konpondu zelata begia nola daude. Orduan, borroka dana liberatu eta bide asko irikitzen ditu, baina borroka liberazio nazionalekoak kontatzen ditut bi ejemplo hauek, ba, bueno, gero bakoitzak ba, bere armak eta zan. Kontuz, gauza estrategikoa dana batean blankeatu da. Eta emakumea danan edunen. Eta gauko gunean hortik handi joan gauza. Igual emirekin ezartan esan bau. Ez behin eutzi guain arte gertatu dan bizela, gero eko jongo behar. No. Eta liberazio nazionalekoa bat dagoa, nola importanteo dan, nazional mailan eta herri mailan eta ez dakize, ba emakumean problematika atzean izan. Eta beste aletik oso lagun dut izan. Baina, nik uste, problema hori gogo ertatzen dela, zen gora nik ez ditut ezagutzen monumentu irakasari gara, behar bada alderdi desberdinetan desberdina izan da, baina hori izan da lelo kasi dogmatikoa. Egin dezagurela irakutza soziala eta gero berriz etorriko da bestea. Eta hori jende asko, gora nik ezagutzen du, antropologo batzuk gara bidezen dute, marxistak izan direnak, ez dakit euskizte, baina marxistak izan direnak, hori baite, hora pentsatu izan dute, eta gero kontrolatu dira ez dela hala. Zer, diskurso bat izan da, eta ez egin aspaldian egin ere, patriarkaluak, nunbait kapitalismoak ekarria dut, ez da bat ere egin, zira munduan, munduko historioa egin atzea. Baina ez bat hau suspirituki esan, nunbait iraduki da, bai, patriarkalismoa, kapitalismoari lotu gara. Baina nik uste dut, enmazten, borroka bat duela espezifitate bat, eta espezifitate hori atxiki behar dela, eta hori ikusi ez dela izten dependentia. Nik ez dakit marxismoak bai segurazki Errusian izan da, Errusian emakumeek eta zuten beste zantzuz bat ez da duela dira gana, baina bai ikusi zantzun izurekin. Ez da, gero ekiperez etorriko den, eta hori, eta diskurso horrek orain ez da inbesten zuten, baina orain zu arte kasik entzun da nunbait hori bai baina kapitalismoa da eta kapitalismoan emazteak zapalduago artira, bo joan behar da ginea berri da, eman dizago ikusteko zer sexismoa izan deteko askotak, ez da? Ikusiz kapitalismoaren izan egiten zuten zibilizazioetan. Hori geho kogotu dut, guazen aurrena konpontzea, ba, punto estrategiko bat antzen zuena. Emakumean hau du nire ez da planteatzen, eta izberana, nire bizi izan dut hori, segurak ikusi dutzen dut. Eta bio bako, punto garrantzitsuak eta emakumean.
emakumean ala estrategikoa. Eta taktika bat, gauza trabezoa zako, horizontal zako laiken, rebindikazioa, da, gara nerdian dagoena, eta hori nire nahezan dure baina hori ala, adako estatazio historiko da sozioa. Zuzenariari eskutiz da, edo baita rikoa benduan, kas alternatibaz gain publikatu zuen programa alternatiba bat. Eta hor gehitu zizkioten kaseko 5 puntuei euskera eta emakumeak. Baina badirudi, osea, atera zutela hori publikoki, asumitua zelakoan, eta badago eskutitz bat, esaten duela, oso hauteskunde emaitzak azkarrak euki ditugu, eta horien artean, izan da, jarri dituztera 2 puntu horiek, eta igual jende asko, ez dago ados, estrategikoak bihurtzea emakumeena eta euskararena, ze kaseko 5 puntuak jende guztiak ulertzen du, hori da, eskutitz bat da, iritzi bat, justo momentu horretan. Bobe. Gorkarle nahi batu jasunarekin, behar bada Abdoren tesiak esaten duenara ere, horren bitxatuet. Berak bereizten du instituzionalizatutako nazionalismoa eta askapen, nazionalismo askapenerako edo nazio askapenerako mugimenduak, ez? Behar bada, nahiz, estatu egituretan dauden mugimenduetatik hartu ditugun gauza asko, dira, behar bada, mugimendu alternatibo batzuk eskertiarrak estatu horri beste jendarte bat proposatzen diotenak, ez? Osa, igual hor badago, ba, hori, estatu instituzionalizatu ez eskertiar baten, eta mugimendu hauen arteko diferentzia agian egin liteke errazago, zene dut. Beste ez dalako balain erresa probatzea. Hola, emakumeen iniziatiba pixka bat zertzen denean, eta klasen inguruko egiten zukan irudia etzen estatu arena. Zer nahi getzen, ikuste bere mundua ikusten zutela estatu alternatibo bezala. Ez kontra jendarte alternatibo bezala. Baizik eta estatu alternatibo bezala. Eta hau dena, bat explikatzen du pixka bat, zerragetik eta zuki patzu antezen entzien denean, haizan, ez dena agertzen, da, hori eta zazpik. Usain, ja, alternatibo, ja, aia, organizatua. Kriston indarra zauken eta hori dena, eta horren irudia dela zer eta berreia eta hori
orduan feministak balizagabia herri matxua danakanorarekin eraso zileraz. Hori nik bizi izan dut, ez dit inori kontatu, eh? Eta esaten dit gizartia feminista eta patriarka eta zeizan motea eta kaseko nesea, bildurra, bildurra politikoa ikusten dut, kase nintzala eta orduan. Eta gero eintzan, ba, beste, emakume talde bat, asko zexoa gero, antipatriarkala etxana, bueno, itelerea ere hori erantzun ez, eta ja gero, ba, egia esan da gero, ondo, gero, ondo. Eta gero usa honak izan behar, hori da, nabarriko izan du, nikoa indikan, kase, bote botatako jende batek, zuzendari gero esan dena, karinak inazaten du, eta, asko ikusten ja, eta beti joten nago eta musu bat muturri ere bat esat eta dio, kaixo feminista da, mua! Eta bilo barreiten dugu, porque badakigu hori momentu bat zan, zara, nik ez daukat ez da konfrontamento personal, ez? Eta asko gertu da, forma asko nintzaio, eta asko ikasi edet, nik kontatzen ari nahi zen historiotan, asko ikasi edanak, eta nik ere bai, feminitate eta emakume feminista bezala, asko ikasi edet kontra esan nintzen. Asko. Arka hausak zerbideariak ikusten ditut eta hala kontatzen den. Mm-hmm. Bueno, bazkaltzea da bat. Zer osotasun batetik edo olako... Bai, kontuketa batik, ba, praktika irautzaile horiek ez duzen ere, emakume izate batik, bai. Sartzen zizkieten... Bai, eta zu, galdera zein da, ea nik elkarrezketatu ikuten bai, emakumeetan... Bai, horrelako prozesurik ezagutu izaten duzun, nik ezagutu ditu dugu, langile mugimendu eta horrelako prozesuak iman dira. Bai. Bereiztu itzakezu maila ezberdinak, esan edo, zuk esan dezakezu emakume batzuk, ez zirela, ez zutela bere burua feministatzat, baina gero berein praktikan, akzio batzuk gaur egunetik feminista edo askatzaile bezala interpretatu itzakezu, beste batzuk izan daitezke subjektu bezala bereik feministatzat kontzientzia daukatenak, ez? Hor, bereiztu itzakezu ere, kontzientzia maila desberdinak eta batzuk kontzientzia izan gabe ere beraien ekintzaz ba ari ziren ja gauza batzuetan askatzen, ez? Eta hor dago adibidez, behar bada holako ausnarketa arrazional bat egin gabe senarekin deserosotasun hoiekin bai aurkitu ditut emakumeak esan diatenak, ba nik hau esaten nun edo hola sentitzen nintzen edo hau momentu batean hau botan ezaken. Baina, esaten didate asko dala muy intuitibo. Osea, ez dagoela oraindik arrazionalizatutako edo kontzientzia bat argudiatuta ideologiko, ideologizatua edo problematizatua. Dagona da, intuizio bat
eta zure praktikaren bidez, jakin gabe zu feminista zerala oraindik, ez, zu iraultzaile zeranez, ba bai sentitzen dituzte feminismo kontzientzia hori gabe, bai egin dituztela akzio batzuk behar badaren interpretatu itzakezunak. Eta nire lagun bat, ari atesi bat egiten, eta hor bere izten ditu, hori, feminismo maila desberdinak. Osa, bat kontzientea, beste ez kontzientea, baino akzioan bada, bestea erabat ez dago kontzientziarik eta ez dago praktikarik. Orduan, zure galdera erantzunez, badaude emakumeak desorosotasun horretatik intuizioz gauzak egiten zituztenak. Baino bere ikizatu dutenez ez egoen kontzientzia arrazoitu eta argudiatu eta ideologizatua. Parisen eragina eta zekizer, baina egia da, noski, eta militatzen ari ziren emakume horiek deserosotasun horiekin sortzen dela gatazka. Osa, gatazka, konfliktoa hor sortzen da, eta behar bada, gero eragin horiek egon arren, beraiek barnetik deserosotasun horre dara matza maiganean gatazka bat jartzera. Eta gatazka dagoenean, behar dituzu, bilatu, nun dagoen oinarri teoriko bat balio dizuna zuri, nun dago... Eta gero dago ere kanpo eragin hori, baino barnean argi dago baita ere gatazka bat. Osea, hori egon badago. Eta gatazka horrek zaramatza igual oinarri teoriko batzuen bila, naiz gero Parisetik etorri, neurri batean, etarenak ezain beste eragin izan, baino gatazka hori barnean badago. Bai. Eta